zenide arrastorik gabe. Azken bi urteotan, 77 palestinar hil dira Israelgo atxilotze guneetan. 10.000 inguruk jarraitzen dute preso. Horien artean, 360 adingabekoak dira, semantikoki umeak direla ez esateko. Nola da posible nazioarteko araudiak eta diplomaziak nabarmenki porrot egin izana? Nola utzi dugu utzikeria puntu honetara iristen? Egoera hau berriro beste inon ez gertatzeko bermeak behar dira, eta honek sistema guztiz imperfektuaren autokritika sakona eskatzen du. Eta orain zer? Orain inoiz baino gehiago begi eta indar guztiak Palestinarengan jarri behar ditugu. Palestina babesten jarraitu behar dugu. Palestina maitatzen jarraitu behar dugu, gaur bezala, gure indar xume eta duin guztiarekin. Palestinaz hitz egiten jarraitezagun bigarren plano batean geratzeko arriskua errotik uxatzeko. Babes eta mobilizazio sozialari eusteko milaka arrazoi daude, suntsitutako atreilu bakoitzeko bana, eta datozen asteotan, arlo guztietan, aukera paregabeak izango ditugu palestinarrak erdigunean jartzeko. Baina ez hori bakarrik, Palestinarekiko maitasuna eta sionismoaren aurkako irmotasuna batera ezinak ez direlako. Israel isolatu behar dugu. Israel isolatu behar dugu. Bai, Israel isolatu behar dugu pentsa ezinak diren arlo nagusi eta detaile txikietan ere. Maila diplomatiko, komertzial eta kulturalean, kirol mailan, instituzioetan, unibertso akademikoan, okupazioa, apartheida eta palestinar lurretan kolonia ilegalak amaitu arte. Eraikiko den tren bakarra askatasunarena izan dadin. Zeren protesta egiteak espaitu ezertarako balio diote. Buruak gordeta ditugu dozenaka adibide gure kale kantoietan, gure estadioetan, gure ikastetxetan. Munduan zeharkako mobilizazio sozialek akordioaren pakidermoa mugitzeko balio izan dute, baita gure ahaleginek ere.